Eta azteko musika, Mikel Unzurruntzaga, Makala, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zeu, lehenengo gonbidatua. Bueno, pena daukagu musikarik ez dugula entzungo, bai, entzungo dugu. Baina, zuzenean ez dugu entzungo musika, proiektu berri honetan, besteak beste, musikari asko zinguratuta zatozelako, eta musikariak ezin izan dut etorri, eta azkaren hori erakutsi nahi duzu, ezta? Hau, talde, apurtxuet, talde lana izango dela? Bai, argi eta garbi, naiz eta sinatu genuen Makala eta Jimmy Bida Horreta proiektu berri hau, egia da, orain taldean sei lagun gaudela, hiru euskaldun da hiru kubatar, eta erre esango zen hemen jotzea, bai jo gaur imposible da. Agendak bakizu, saiak dira denak koordinatzea eta lotzea eta libre ukitzea. Denpor asko urte asko musika sortzen, Makala, basabiltz, eta proiektu ezberdinetan eta tarteka eta disko bakoitzarekin proposamen ezberdina batzutan taldearekin, batzutan musikariakin inguratuta, bestatzutan, bakarrik bestatzutan binaka ezberdin, oraingoen deskarroga librerekin jende asko bilduko zarete bat ez zuzeneko ibegir, ezta? Bai, zuk esan duzun bezala, aspalditik musika mundu honetan, eta bakizun ibeti, ez naiz joan bide bakar batetik musikalki, estilo niztasuna atsegin izan dut beti danik, eta beti nolabait saiatzen naiz disko bakoitzean, hau da, laugarrengoa estudiokoa, omenaldi moduko bat egiten gustoko ditudan musika hori, ez? Eta kasu honetan, latin jazz edo musika horiek jorratzea bururatu zait, ez ni bakarrik, Jimmyrekin batera, bera oso aditua eta saletua eta delako genero honetan, eta bai, tokatzen da hau, orain. Makala ezagutzen dugun ontzat, badakigu Makalak dakarrena beti oso barritzailea, oso kula izango dela, bazaralako, baina latin musika dela esan da, batematek esango du. Bai, latin musika, bai, jendeak gehien ezagutzen duen latin musika gaur egungoa, argi da reggaetoia dela, ez? Eta nik beti esaten dut, reggaetoia baino lehen beste hainbat estilo egon direla, eta gauza bat esango dut, musika estilo guztiak da ona eta txarra. Honekin nahi dut esan, reggaetoian ere badagoela reggaetoi ona, ez? Esate baterako Calle 13, Otego Calderón, da horrelako artistak nik gustuko ditut. Beste ia denak ez, baina horiek bai. Eta horrekin nahi dut izan, latin musika neri eta Jimmyri interesatu izan zaiguna kasu honetan izan da, irurogeita mara markadoko hainbat artista, genero, Bualu adibidez, jarai hartan sortu zen, Estatu Batuetan, talka eginez, Puerto Rico eta Kubako jendea Nueva Yorken rhythm and bluesarekin edo soul eta funkarekin naztutako soinu berri hori deitu izan zitzaion Bugalu, eta jende askok maite du gaur egun Bugalu jartzen dut askotan nire DJ saioetan, eta jendea zoratu egiten da. Eta pixka bat ere omenaldi bat egin diogu soinu horrei, gerora azaldu zen ere salsa estiloa, ez? Adibidez badago, gaur egun jarraitzen du, baina garai hartan ere sortu zen Fania disketxea oso ezaguna, Fania All Stars, eta ez da bakarrik musika estilo bat, mugimendu sozial bat ere izan zen, eta guk gure neurrira saiatu gara aldarrikatzen pixka bat garai hartan gertatutakoa eta gugana ekartzen. Puerto Rico, Kuba esan didazu sustrai horiek mantenduz, baina bestelako fusioak eginez eta musika reivindikatibo eginez, irurogeita hamar askotan jotzen duzu zuk. Tarte horretara ez bakarrik latinoari dagokionez, bestelako musiketan bebai, oso anglosajoia basaralako eta oso amerikanue basaralako, Makala, bai beti gaur egune berritzaile toki horrekin azkenien jarrita zauzelako, azken tendentzia guztiak kontrolatuta azkenien zaten zunezuk musikarekiko pasio horrek zehabaniko zabal usten dizun bebai, sortzeko. Bai, ala da, bai. Azkenean, nik esaten dut DJ bat, askotan egiten dut bi DJ-a melomanoa da, noski, eta melomanoa izateko kriston lana edo denbora dedikatu behar duzu musika berria, oza, ez berria gaur egun egindakoa, baizik zuretzako berria den musika deskubritzen, ez? Aurkitzen, ez? Eta gira da gaur egun, interneten esker,
Eta gero aspaldidanik bueno, irratian ibiltzen naiz, eta bueno, Bubsak Alaka Gaztean, eta horrek ere ba, lagundu izan dit, ba, sare bat sortzen mundu mailan, eta ia egunero jasotzen ditut, ba, mar bat disko, mundu, bueno, nazioartekoak, badakitelako, ba, ondo promozionatzen dudalako nire irratzaioan edo nire saiotan, eta interesantea dela haientzako ba, makalari bidaltzea bere azken lana, eta horren esker, ba, azkenean joan naiz pizkanaka ba, sare bat sortzen, eta sare hori sortzerakoan ere ba, ikasten dut pilo bat, ez? Gaur egungo tendentziak, ba, ba, Londresekoak, Berlinekoak, Tokiokoak, eta bueno, azkenean da eguneroko elikadura horrekin, ba, ba, nolabait, oreka bat aurkitzen nik atsegin dudanaekin eta tendentziekin, eta gero nik islatzea guzti hori ba nere lanetan. Bi gai ezberdin izango dira hori, bata hori, tendentzia horiek eta guztiak biltzea, zuk aurkitzea altxorrak gero geuri DJ moduan erakusteko, bestetik sortze lana, laizter galdetuko dizut sortze lan horregatik, baina egia da gaur internet esan didazu, eta bueno, azken tendentziak eta hori bilatzea errezago izango da, irratian lan egin genuen aspaldi, eta orduan internet bari eta honelako makina barik makalaren CD-ak erabiltzen genituen danok. Ia makalak zer dako, batez ere baseak eta egiteko, eh? Makala betidanik beste sasoi batzutan oso zaila izan danien hau egiten bebai, betidanik hau egin duzulako. Noiztik zeure burue honetan harrapatuta, apasionatuta ba, honek egun danakin. Ba, bueno, txai gustatzen asko asaltzean ere adina. Baina, ba, ja, urte desente. Esango dugu, aurreko mendearen azken hamarkadatik gabiltzala sartuta edo murgilduta piztina honetan, eta bai, bai, beti izan da pasioa, nentzako musika deskubritzea, bueno, ikastea, erakustea jendeari, dantzan ipintzea, entzuten, beti izan da, ez dakit, zerbait nahi eta nahi eskoa niretzako, eta hortan saiatu naiz egiten ahalik eta modu egokien. Eta gero beti esaten zu orain, sare horrekin, ez temat jenderen gana, iritsi zaren eta bidaiatu egiten duzu asko, eta Londresetik etorri barri da, eta galdetzu diot, eta non egon zara, eta kontatu ditu non egon dan. Eta orain, basu ez bordelera beba, eta aratona arabil, makala, sare horrek ematen duena, jendasko ezagutu, jendaskorekin truke hori egin, eta momentu batin, jartzetik eta aurkitzetik altxorrak eta geuri jarri eta danok dantzan jarri, zeuk sortzera, askotan esan duzunaren, ez naiz ni musikari, ez naiz ni abeslaria, baina sortu eta esan dakuen laugarren diskoa dut badaukazu eskuartien. Oso, honek flow handia dauka, eh? Honek indarra, kolorea, posta, dantza egin dugu entzuten, eh? Bai, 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 bai. Bueno, bai, azkenean, nik uste, pixkanaka, pixkanaka, zure lana ondo egiten bazoaz, eta denbora aurrera badoa, ba, azkenean, zu bezalako aman komuneko beste askoek, berdin da izatea, pues, lehen aipatu dugu Londres, Nueva York, Los Angeles, edo España, Madridetik, edo nizzer dakit, edo zein, bazterretik, bai, Afrikako jendeare kontaktatzen du nirekin, eta esaten du, jarretzen dugu zure musika. Hombre, oso flipantea da, baina azkenean, hau da globalizazioa, ez? Osea, azkenean, zuk miresten, nahi gertatu izan zen, nik miresten izan ditudan artistak, gero beraiekin topo egitea, eta esatea, jo, ba, oso hore badat zuri ezagutzea, ze betidanik jarraitu izan dut zure musika, ba, nik jarraitzen dut zure musika, eta esan dut baizea. Orduan, bueno, ez da, oitu behar gara, ba, horrela dela, ez? Azkenean ez da gauza, usain, raroa, bitxia, ez? Nik askotan esaten dut, gaur egun ez dela zaila bidaiatzea eta zure musika azaltzea nazioartean. Behar duzuna da, ba, euki kontaktu batzuk, eta gero landu, eta bueno, pasioa erakutzi, ez? Eta, bueno, azkenean hori da, pixkatu. Disko honetan biltzen den doinua, oso salgarria omen da Europa osuen entzuten da, Euroiparraldean, London esan dira zube bai, azkenean oso zaila zan, inglesa estan azartzi horra, eta ja zabaldu dabe bai, guztiz, Euskal Herrian nola gaude, eta esan dakue, diskoaren grabaketa, estudioa zeuk zarautzen, estudioa Jimik araban bebai, eta hortxe ibiliz darete sortze lanak egiten aldan moduen, eta esan dira zu Kubako musikariak taldera, Euskal Herrian bizi diren Kubako musikariak. Bai, ala da, bai, ala da.
Bai, esan duzu hasiera batean nola posible den erdaraz eta latin musika hain arrakastatua izatea Europa barrenan eta batez ere iparraldean. Harik esaten dut, agian eurak argi dutela musika kultura dela eta bere heziketa kultural prozesu horretan lan bat egiten dute. Osea, ez bakarrik, nik konturatu naiz azken aldean, bai, musika latinoa oso indartsua eta boteretsua izaten ari da halako herrialdetan, baina egia da, afrikar musika kriston indarra hartzen ari dela, ez? Eta, bueno, nik pentsatzen dut, lehengo batean irakurri nuen, baten batik esaten zuela, bueno, zen DJ bat, laguna dena berdinekoa, Daniel Haxmanek esaten zuen, agian lehen mundua ditzen diogun, bueno, mundu occidental honetan, demagun Europa edo Estatu Batuarak egin dugun musika, egin den musika, alegia popa, rocka eta holako doinuak, baina museo batean sartu behar dira, ze ez daukate ezer gehiago berria edo interesgarria erakustea, eta agian enfokatu beharko dugu fokoa, ba, Ego Ameriketan, Afrikan, Asian eta holako lekutan, orain arte, ba, nolabait, marginatuak izan direnak, musikalki, ez? Eta nik uste dut hori somatzen ari naizela nire bidaiatan. Osa, zata baterako Londresen ba, egon zen aurreko asteburuan eta antolatzen ari ziren La Linea Latin Music Festival. Eta kriston jende piloat, eta jode, ba, Londres beti izan dela lehen potentzia, bueno, Londres edo erresuma batua, lehen potentzi mundiala, ba, nola egiten ari diren apustua beste kanpoko musika horiei, ez? Eta, bueno, nahiko flipantea da. Gero galdetu didazu estudioarena Jimirekin bai lan prozesua izan da hori da pues batetik nik nire estudioan zarautzen bueno home studio esan behar da gaur egun badakizu hainbat tresnekin nolabait sekuentziadoreak sampler eta holako bueno gailu batzuekin posible dela sortzea eta gero Jimi bidaurreta bera bere bueno, bere ibilbidea askoz musika akademikoki nabari garriagoa da, ez bera konservatorio nibilitakoa da, baita ere Gasteiztik Guandeko zuzendaria. Eta, bueno, antza danez, elkarrekin ondo pegatzen dugu, eta badago, pues ez dakit, magia edo badago sinergia esaten den olako zerbait. Eta hamarkada bateko elkarlan nahia dagoeneko. Bai, bai. Berarekin egin genuen ere duela, bai, hori da, ia hamar urte beste lan bat, Makalan Espekte Tapas, euratzen bere izena agertu, ze izan zen kolaborazio bat egin nuela berarekin 4-6 kantuekin, eta gero Bartzelonako Fundazion Toni Maneroko jendearekin ba, beste hainbat kantu, eta bat. Baina horrein gontan argi zuen fokoa ipini behar genuen duela latin musikan, hortik deskarga libre, eta 50-50 egin behar genuen duela erdi bana, ez? Gero irugarrengo galdera, bai, kubatarrak zer dela... Zer memorio nadako zuzuk, lehiak eta baterako balizoso. Ez, baina, bueno, kubatarrak... Zer gaitik dauden kubatarrak, bueno, bai, egia da, eske askotan ez gara konturatzen, baina... Jo, hemen parte hartu izan du Omar González Mesa, dela Cienfuegoseko musikari kristona, eta ja da, mazki bi hamarkada bizitzen hemen Donostia aldean, eta bueno, jendeak ez dut, jo, baina tipo hau oso maila handia dauka, bai, gertatzen da ez dutela hainbeste sorte ona, ba, agian hemen ez delako lantzen musika mota hau, baina oso onak dira, eta jarean jake tromboi jolea adibidez aritu izan da Maito Rivera Los Bambanekoa da, Denis Barzaga, bueno, dator Guantanamotik, azkenean, bueno, Kuba altxatzen duzu harri bat, eta denak dira musikariak, eta kriston, bueno, maila daukate, eta... Kuban egon ginerin, Bambanen kontzertu bat, egon zan milioi bat pertsona, agertu zan baleko hien. Eta hori noiz? Hori izan 2006 edo. Dago harrapatu gintuen bertatik eta danak, kontuz zuek, eta bertan harrapatu gintuen milioi bat pertsona bat uzien, ze giro egon zanen. Ez que haientzako kuban musika da arnazatu behar duten gauze ozer, oksigenoa da, ezin dute bizi musika digabe, eta bueno... Eta lagunarteko saioak deskargak dira. Hemen ikustezu, deskarga libre, daño, supongo, deskarga libre, honek ya internetetik entzuten du, ez. Ez, bai, ez. Hor bazila bat moduko bat badago, porque esaten dugu, bueno, disko hau plazaratu dugu
urte honen hasieran eta jende asko esaten du. Descarga libre zena duzan, doaini jetxi aldugula internetik eta ez, jendeak ez du gestel, jendeak musika kontsumiten du streaming bitartez, ez? Ez, descarga libre da zuk esan duzuna, descarga deitzen zaio Latin Jam Session hoiei, ba, definizioa haientzako da descarga eta guk adierazi diogu libre hori emateko ba, libertade hori guk egiteko ba, musika elektronikoa eta tradizionala elkar banatuz eta sortuz ba hau, ez, formula hau deskarga libre. Ez komertziala dena, esaten duzuena, galdetuta, hala ere esan dugu, da gainera ja nazioartean eta eta leku askotan eta mundu mailan bebai, daukazuen sareagatik eta bidaiengatik eta mugitzen dana eta jende askok jarraitzen duena, baina hala ere ez komertziala. Bai. Ez komertziala batez ere gu oso txikiak garelako. Musika komertziala egiteko gaur egun ez da bakarrik egiten duzun musika. Zan, baten batek egiten badu trapa euskaraz, ez da urruti txiko, ze atzean behar duzun laguntza eta ditua. Zuk ospea izateko, azkenean musikaren arrakasta edo komertzialtasun hori ez dago zuk aukeratutako musika. Gaur egun, eta beti izan da, ba, atzean dagoen makinaria hori nolabait komertziala bihurtzen duena zure musikak. Hombre, guk adibidez hemen egin ditugu olako kino batzuk, ba, bigarrengo kantuan, adibidez, batxe zideseoz, horra besten du Fetzila izeneko emakume bat. Kino bat gustatu zait. Bai, bera da, gaina, bitxikeri moduan, esautugua da aurreko asteburuan. Ze izan zen kolaborazio bat, berarekin, bera da, erdi txiletarra, erdi alemaniarra, eta bizira Londresen. Orduan, bueno, nire haman komuneko lagun bat Londresekoa, erdi manaierra dena, asko lagundu izan didana, ba, nortzen boloak eta bar, berak proposatu zidan duela urte bat, eta etik ez duzu kolaboratzen tipa honekin. Eta mantendu izan dugu, hori, konversazio edo dena, harremana, dara internetez, eta kasualidadez aurreko asteburuan jo zuen gurekin, ezagutu ginen bi minutu lehenago. Eta kristo ondo atera zan. Eta azkenean, bai, izan da bitxikeri bat, eta soinu hori, ba, juten da gehiago kumbia eta holako doinu ezberdinak, ez? Esate baterako, kumbia estiloa, bueno, gaur egun kumbia elektronikarekin nazten da, ez? Hor daude adibide batzuk, ba, bomba estereo, Kaie 13 aipaitu dugu lehen, eta holako... Eta, bueno, estilo horiek pixkanaka hemen ere Euskal Herrian ere ari dira ukitzen bere lekua, eta jendeak atsegiten du, ez? Salsa zailagoa da, porque, claro, salsa eskatzen dizu dantza berezi bat, ez? Osea, dantza propio bat, bueno, badauz holako... Akademiak ez dakitzuk baten batean parte hartu izan duzu. Zuk badakizu lehenengo eskutik nik ze ondo dantzatzen dudan. Oso euskaldunen nahi neu be, zube bai, zuk dantzan jartzen duzu jendik, gero ze, kontuz, bako txaka aldagoena. Ez, baina, bai, baina, nik uste pentsatu nahi dut, geroz eta salsa akademia gehiagoz dauzela, funkiak, funki dantza egiteko lekuak ere badauz, eta agian, ez dakit, esportzo bat egin beharko genuke euskaldunok olako dantza akademietan apuntatuz, eta ze gero kalera ateratzerakoan kriston gozada bada, ondo dantzatzea. Zurekin berretan hau, abertinta negra entzuten duen hau asko gustatu zait, eta ia... Hori da saltzeroa. Kantatzen egon gara, ia entzuten duen, esaten zabiltzarako, zu badakizu dantzan? Euskal dantzan, dakitzez dantzan, gero oso modernotzat daukat neure buruat oso aurrareko itzat, eta gero behitu beti-betiko entzuten dut, musikan oso tradizionala. Badaukazu ezuek, badator. Badaukazu ezuek modernok, esan didazuna, Fetzila orain ezagutzuta oso ondo konpontzen zarete. Badaukaguguk lagunak komunean oso modernoak zaretenak. Batzen zarete ez dagoen hartien, eta badaukazu hori esan duguna, barritzeko grin hori etengabea dana, eta zemate eskertzen dana, bestaldetik, baten batek lan hori egitea. Bueno, igual agian, ez dakit, gu izan gara elegituak egiteko los elegidos. Ez dakit, bai, a ber, azkenean da, bueno, esfuerzo txiki bat, ez, eguneratzea olako estiloak. Bueno, izango zen ere posible egitea, pues, aintzinako erara, ez, baina nik beti daukarte olako gogo hori, biziklatzeko, eguneratzeko, eta...
birziklatu erabiltzen zu berba bat alako, eta osondo datorkizu. Birziklatu, kanta barri bat entzuten zauz, guztiz tendentzia barriekin, eta, pa, estribillo klasiko bat, edo berbalen bat klasiko, edo danok ezagutzen dugun kanturen bat, jolastu azkenien jolasa, helburua zein da, ondo pasatu zebek, ondo pasara zigendeari, dantza egin, posta barraiatu zein da helburua, Makala? Ba, zelantzari gabe, nik ezakitu ezte gauzarik egiten, nik musika sortzen dudan bakoitzean, argi dut, nire helburua dela rollo ona, jendea guztua, alaitasuna, ez, azkenean aztean zehar badauz nahiko puteatuak lanean, ba, guazen azte buruan ondo pasatzera, ez, eta pixka bat helburua nirea, ba, nahiz, nik beti izaten dut, besteak lanean daunean, nik ez du lan egiten, eta alderantziz, ez, orduan, ba, pixka hori da nire helburua, disko jartzaile baten helburua da, jende alaitzea, jendeari klik deskonektatzea bere ungo marroitaz, eta denbora labur batean ondo pasatzea, gozatzea eta posible badat dantza egitea. Eta jakin, atzera begiratu eta jakin, eta ikasi duguna desikasi, eta gauza barriak bildu, eta azkenien sortu, eta kasuanetan, disko barria, Makalak, zuzeneko galdetu ditut, esan diazulako zei, azken galderak izango die, han dantzari zepa dauz, aportxu bete dantzan, pena ez tala ikusten, baina dantzariak baditugu, oso hon, zuzenekoetan zer ikusiko da? Zuzenetakoetan ikusiko da, ba hori, talde benetazkoa. Gaina egin dugu kontrako bidaia, porque diskoa sortzerakoan, naztu dugu tradizioa eta garaikidetasuna alegia musika elektronikoa, eta aldiz, zuzenetakoetan erabaki genuen talde bat egitea. Beraz ez da elektronikarik egongo, eta izango da, ba, benetazko talde euskubatar bat. Non naztuko dugun, diskoan azaltzen diren kantuak, gehi aurreko bakalau alpilpil eta kantu horiek, baten batek zuk ezaltzen ditu dazuenak oso ondo. Eta, bai, eta aurrengo boloa dugu hain zuzen, antzokian, kafe antzokian, bilo. Bai, bai. Datorna astegunean. Hori da, hori da, goikaldean, nola izena, Kutxabeltzan. Kutxabeltzan, bai. Asi que nahi dutenak, etortzea, eta, bueno, gerora udaran ere, noski emango ditugu beste hainbeste, eta horren berri edukiko duzue, gure zaretan, eta hala. Ba, placer bat beti, Makala zeuaz egotie, zuk ondo dakizun moduen, esan dira, zuk dakizun moduen, zuk ondo dakizun moduen nik parrandan asko irebazten dut. Asko irebazten dut gauzak diren moduen, eta Makalaren musikak zenbak laguntzen duen horretarako. Gozatu asko, ze proposamen ona, zerbaitik animatu, etxekue, diskola urbiltzen? Zer aurkituko du? Venga, txien, bat emati ikusten dagoena? Ba, aurkituko dau alaitasuna, aurkituko dau erritmo asko, eta aurkituko dau deskonexioa, eta alaitasuna. Alaitasuna, nik esango nuke alaitasuna, eta posa, posa. Bueno, urrenguen, ia basatu ziren taldien, hau, ederra izango datazuek zuzenien entzutie. Mikel Makala, eskerrik asko etortziarren, zeure musika purtsu betentzengo dugu, eta iraitzak irre dator.